Arranaketa, erabiltzen duzuz? Bai. Arranak hemen gehien partez bere sugeetz. Sugea, etxik? Gude parten, sugeen loba da. Eguzkitzen, eta ardi badoa, arranaz bado, zue kalde egin da. Hemen, oin, bajada, baina, hau, zuge egin giru gogorra egin da. Eta, bueno, gero guzta egin da zela, bueno. Zaratea bera ez da? Bai. Bat ez bere gau ez, holan, uden egunez gerizpen egon tabadoz. Eta gau ez blandara jaten urtaten badude, gaue mantzo bat da, ase beharrik edo, oen kotxek az ez da, tot kristori pentsuten baina. Horren arran joko politia izten da. Bai, horren arran joko politia izten da. Torrek erosikitzen dozuz, non batzen dozuz edo... Ba, no, nik leku askotako deko daz, lehengo etzekok, ontzenak. Eta gero, ba, non lekure nula, gustatzen da, eta erosite batran bat, desbardin edo, aldotela usakok. Aldotela honek pastore sarrak ibilikoak. Eta gero, aste santu eta holan, ze aste santu ordune zorrotza izeten zan, ez da? Ba, aste santu Elixara. Elixara, zen begure? Elixara, eta... Elixatik urten eta osten, antrak ez baiak gizonak, joko honik izaten, tabarnan. Bai. Gaztei fresko, dozei jokatut izaten orduan. Bai. Zeu, zer, ni hori dekote, eza. Aste santu usteko... Aste santu, bariko eguen gurenen, eta bariko guren egunen, ba, pastorek gaztaiak egartu zikun. Pastore bat egotezen orduak basarri eta loiuri pretzen dagoa. Treukun egotezen pastore bat, eta hak egartu zikun gaztaiak eta... Eta horrek ero jokon, posture itzen zen... Jokon eta kaltzen zaudena, ba... Ba, pegarri lotu. Ez, gaztaiak. Danen arten jan gaztaia, baina galtzen zuna paga. Ah, ban bertan tabernan jateko? Bai. Bertan tabernan jateko? Bai, hola nixit, esan, gero arten ez digiaten mazo den zer, baina horrega esakorten ez, gaztai, orduan traditzinu izit ezan gaztai, gaztai fresko. Eta garizumen eta holan, garizumen eta erromeririk eta esan egoten. Garizumen erromeririk ez, eta errosari horra egon guztian. Bai, altzera gero. Bai, eta domekatan bere baina gu gaztai zikitzen errosari horra. Bai. Eta aztelenen abadek, zera pasteun, domeketan pasteuna, zera, liste. Liste, eta falta izan dana. Aztelenetan eskolara eta aurdon kastigu, txela, egon duzera. Eta horra este santun bere goten zan egun betolan karrakeaz edo... Bai. Zela nizeten zan hori? Barikun arrastiko iruretan, jarlotxe zan, zera, kanpai jarlotxe ziren. Eta karrakeaz... Harik eta zapatu gauen egotezan hori meze zelan da misa de gloria edo ez dik espada, hori, meze. Da horrarte egotezan karrakeaz. Pasta ziren elizpen meze nosazten daan horreaz. Gero, bona gaiotzen, zera egotezan modun, ba, txilin egotezan modun, karrakeaz izitezan dana. Ari ingutzen gu geugeten anajek, beran anajek eta bi onartira. Eta zer inzentzen da? Jo, ba, onzan, ba, tabernan. Pues, hor tabernan anabajet, ia, hori bai. Dago, jo, eta furtu bat, amendoz. Jo, eta aurra txobiz izan ukunio, ba. Hemen dia aurra antzai, anajka mungirantza, eta eskoire, ba, alde, etzema. Eta, karo, solo eta harteko bidea, ba, solo hartzik. Baina, handi etzeri gara, etzeri paperez. Etzea zean hola, erremuile idea, etzea natzen hola, bera, erremuile eta zol. Etzun doraileak, etzatzean, kalabazak oio. Emine kalabazak, barruko zaak endut, emine kalabazak eta kandelak emine karra barruko, etzatzen. Eta bera kari jau hartzen lukun. Etzun hola ikutzen enemo, sokorruk eta barretatzen. Bera anakak eta neuk, eh? Hori kostumbre asko. Horre kostumbre asko ziren, horre kola. Kandela bat emini jago zilegun eta horre, gau ilunena hori... Gau ilunena hori... Tori txeko zan behi gola gauko amabik edo ordu bat atan. Eta kandela eminarian. Ikeratuteko. Ikeratuteko, horrek epetetara.
Hermandade egoten zala, ez da? Ba, bietan, txarintzat eta garantzat, bai. Bi egoten ziren hori, ba, eta hermandade zer izeten zan? Hermandade da, ba, ba, sozieta bat. Baina, da, zera, listeruet, eta gero tasadorek joten dire, arez, maior dugu izan dago esateko, horreri listerurui maior dugu izan dago, bai. Maior dugu eta tasadorek. Iru tasadore joten ziren, eta maior dugu. Eta maior dugu apunta eta ba, gehiago edo esaten dutzen, horren beste ez dugu alio edo, zertzen. No? Eurekin nintzen, egitzi gora bera, ba, usa baki mikegun, ba, zenbete hori ite, ba, honen beste, umeiteko da, eta honen beste emisiute, ba, bueno, ba, beste, ga, ba, eta tasadore, ga, ba, gitzik gora baiak itxeren, ba, altu bat, ator altu bat, ba, ez, horren beste ez da, eta, lan zen bat zurik, berda, eta, generalmente, ba, hau gotik, jente, ni minaz, listerutzen be bai, eta tasadotzen be bai, eta listerun, ba, maior dugun nordez, ba, makaldu edo, inkieta, imitzen, eta tasadore bat tokaten zanen. Ba. Eta hori zer ditzen zen, horrek karguk zere urterik urtera kanbiaten ziren? Bai, urterik urtera kanbia, filan. Tokaten da konari. Ba, maior dugu ez, maior dugu zen listeriu ez, listeriua beti gozen zen. Hori beti ziren, aka, bat. Aka kobra ikio, nahone beste. Ah, kobra eta guztitzea. Ba, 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 kontu gero tego, gero kobra inberrezteu nahi, gana du justen zanena, bakotxari zemetokat dago nahi, tanto porcientoa, zemeta eta tanto porciento gitzen duen, asko gitzen, no? Tanto porciento handia gitzen, gio pa horrezten, gitzigo gitzi hau, hola nintzen zan. Hortan, eta. Eta zer, baserriko jentea danak egongo ziren hermandade horretan apuntata, ez da? Bai, bai, hemen herriña ba, gietxia egoten esanik. Gietxia dugu alin horrez. Ze hor nire papelen emiten dauz lan, niberetzen, bai, bai, gura mandan. Eta zer partere egoten zen? Bai, amentze, Lorentza. Lorentza? Bai, partere egotez. Eta iruditzen zen lagunten, bai, ez da? Bai, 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 ak lagunten, askoiak iteun. Gizon nahi zen zen azurri mitzaile, inoz entzungo zen duen. Aber, bai, inoz bai, entzungo dut olan mungikoak, bai. Beran gizon nahi zen zen? Lorentzan gizona Gregorio, eguzkita, bai. Izen zen azurri mitzaile. Eta zer da hori, azurri mitzaile? Ba, nire iseko bat akortaten daz, medikuk imini hieltzea eta inbalidu izkuk. Torrek ibitzen zen duzen azurrek ondo, bai. Oso ondo. Eta zer hitze haun edo zelan? Ba, emote zituzen baino kaukalituaz edo, eta beran lekun imini. Imini, nire izeko jain bali dauki honezku bet. Bai. Ta oso ondo, eta hola oko kalan. Oneri jente asko, leku askotik etorteakon. Eta horrek beharrak hitze haun bere urdilena eta... Ez, beste bat egon zen. Bai, hemen hau izan, bai, ez da? Bai, hortxe barrion, Benturo. Ikustu duzu lan dakizun, urruteko txea. Eta hori izan, horrek urdilena itzean. Bai. Eta hori urdilena eta urdilena eta honek gari perekurat zaitu zen. A, bai? Bai. Gari perekurat zaitu zen. Eta urdilena, zelan itzean hori garine eta? Garina alan bedar bat bada esetuten dut. Bedar bat deko, eta agaza akoteaten deuna. Ez que atxine gari eskot esan, ez da. Ez da kize gaitik. Bai. Ta jente etorteakon, eh? Gero, eta bedar batea azkentzen. Bedarra badaki zelan da, nala naiz nimo duko bedar bat, eta gero alurpen edo enterrateon, eta ikari ziketu itxe ziren. Eta desagertu itxen ziren. Bai. Txarri irtea bere urtero ingo zen duen. Urten txarri ona. Urten txarri ona bat edo bi gero. Ze epokatan izen zen duen txarri? Ba, noviembre ingeru, degun aurretxu. Degun eta lago solomo kasiketuteko modutxuen eta txorixoak eta nik etzen Eta zeitu gizeten dire txarri beharratan nien behar diren zerak edo guztentzak eta itxeko eta... Ama dukiten duen duen arten ama kalagun dute eusten iru beti, eta sudere bere beti etorten zen, eta... Eta buskentzak eta beritzen zen duzen? Buskentzak, asko buskentzak ikien duzen. Zemonik ikien partidu ikien duzen gero, bai. Familirik, eus horik, bezin horik, hola, bera bat txarri hil dut eta buskentxik gara, da gazuen diruen zatitxu gara buskentxik. Bakitxizu, basiletzeko bazara eta horre gondua. Buskentzak beti errepartik dute ziren, ez da? Beti errepartik dute ziren, ume txuk botatik duzen demotak, ume txuri propinia putxu eta galeta txuk eta
Postarren ibiltzen ziren umek, ezta? Postarren ibiltzen ziren. Buskentzak errepartiten. Buskentzak errepartiten. Ini, kiau nemeste batu idote, da Jesus upen loteri. Eta ez zego bere, ze mundu zu bat, eta txokolati, eta gaileta egon duztiz. Eta ez ze mundu uste. Eta ben, diru bero, ege berrela, izte zen ordu gota, errel batek arte ima duren bero. Umek, ha? Buskentza partikeko, bapaino, hau txigitxu bero. Eta, batzen, ondo, ondo, ondo. Behar handiko egun egiseten ziren, ez da, baina? Potaje, beharra baino grazi eta izten zen, ba, hombre, behar asko, txarrika, beharra da gondo inguru bat osuite, ba? Bai.